Kirol erakunde bateko zuzendaritza taldearen erantzukizuna da, zeregin guztiak eta araudia kudeatzea. Horien artean dago, erakundean adingabeak babesteko protokoloa onestea, zabaltzea eta aplikatzea. Klubaren jokabide kodea egitea ere badagokio, bai kirolarientzat, bai teknikarientzat eta bai familientzat. Zuzendaritza taldeak erakundean adingabeak babesteko ordezkaria izendatu behar du eta laguntza eman behar dio, eta gainera, lan egin behar du erakundeko gainerako organoak haren garrantziaz jabetu daitezen. Gainera, kirol erakundeak adingabeen babesarekin lotutako prestakuntza eskaini behar du, tratu ona eta kirol jarduera segurua sustatzeko. Prestakuntzan klubeko kirol eragile guztiak inplikatzen badira, inpaktu handiagoa izanen du prebentzioan. Bai eta erakundea osatzen duten pertsona guztien babesean ere. Indarkeria prebenitzeko ekintzek lehentasuna izan behar dute. Edozein indarkeria mota prebenitzeko, beharrezkoa izanen da zuzendaritza taldearen inplikazioa. Indarkeria hori detektatzen lagunduko duten neurriak sustatu behar ditu. Mota desberdinetako indarkeriak daude eta bakoitzak bere prebentzioa eskatzen du. Nork bere buruari eragindako indarkeriari dagokionez, nork bere burua zaintzen ikastearen garrantzia nabarmendu dezakegu. Pertsonen arteko indarkeriari dagokionez, beharrezkoa izanen da. Kirolean aritzeko ingurune seguru bat mantentzen lagunduko duten jokabide kodeak sustatzea. Eta batez ere, adingabeko kirolariekiko errespetuzko tratua bultzatzea. Testuinguru indarkeria prebenitzeko, taldea osatzen duten adingabeen portaerari buruzko aldizkako azterketak egin beharko dira. Horri esker, gerta daitezkeen indarkeriazko jokabideak prebenitzeko planak egiten ahalko dira, eta jokabide horiek nola desagerraraz daitezkeen aztertu. Gainera, tratu ekitatiboa sustatu behar dugu beti, neska mutiko kirolariek lehiaketan berdintasunez parte har dezaten. Kirol errendimenduagatik inor diskriminatu gabe. Beharrezkoa da, halaber, taldea osatzen duten pertsonak erakundearen parte sentitzea. Horretarako, garrantzitsua da erakundearen erabakiak hartzerakoan familiek eta adingabeko kirolariek parte har dezaten sustatzea. Kontuan hartuko da ea taldearen erabakietan parte hartzen duten eta tratu bera jasotzen duten. Gogoan izan zuzendaritza taldea dela oinarrizko pieza, bertatik aterako baitira kirol arloko indarkeria egoeretan nola jokatu behar den zehazten duten jarduketa protokoloak eta prestakuntzak. Garrantzitsua da zuzendaritza taldeak protokolo horiek sustatzea eta portaeren analisiak egitea. Ondoren taldeen ongizatea ziurtatuko duten neurriak ezartzeko. Kirol erakundeko zuzendaritza taldeak erantzukizun handia du bere kargura dituen adingabeko kirolariak babesteari dagokionez. Prestakuntza, tratu ona sustatzea eta ingurune seguruak lortzeko neurriak hartzea da modurik hoberena indarkeria kasuak gertatzeko arriskua murrizteko. Kirol erakundeek aurrei eta nerabeei jakinarazi behar diete eskubidea dutela entzunak izateko eta eragin diezaieketen erabaki guztietan parte hartzeko. Gainera, jakin behar dute beraiek jasandako edo ezagututako indarkeria egoerak jakinaraz ditzaketela, entzunak izateko duten eskubidea baliatuz. Eta norberak jakinarazten aldu edo, bestela, legezko ordezkarien bidez. Pertsona larri guztiek, klubeko kide izan edo ez, indarkeriazko egoera baten berri eman behar diote adingabeak babesteko ordezkariari. Gogoan izan zuzendaritza taldea funtsezkoa dela tratu ona eta kirol jarduera segurua sustatzeko. Nafarroako Kirolaren eta Jarduera Fisikoaren Institutuak, bitartekaritza bulegoaren bidez, kirol erakundeen lana babestuko du.